Saiatuko naiz beste bat. 10 aldiz egin dut jada eta hau ez da funtzionatzen. Beti zeroan garatzen da. Ez dakit zer egin. Saiatuko naiz beste bat. Berriro! Zeroan! Ez dakit zer egin. Itxoin, hemen zer jartzen du? Ez dagoela ongizaterik. Itxoin, ongizatea. Agian gure simulazioa aholkuak behar ditu. Norbait ez ditu aholkuak? Ni ama naiz, eta gainera biologoa. Non ikasten naiz? Ze ondo, benetan zure laguntza behar dugu. Mesedez, etorremien, eseri, eta gero, kamera batekin grabatuko dizut, gero, simulazioarekin konektuko da kamera hori, eta zuk ematen diozun aholkuak, gure ume virtualarentzat joango dira. Zuk hitz egin, zure semeri hitz egiten ari bazenio bezala. Hasteko, nerbio sistema zaintzeko, nerbio sistema zer den jakin behar duzu. Nerbio sistema zure gorputzaren kontrol zentroa da. Eta bizkarrezur muinean eta zure gorputzi osotik dauden milioika eta milioika zelulataz osatuta dago. Zelula hauek oso espezializatuak daude eta neuronak deitzen dira. Pentsatzen, egiten eta zure burutik pasatzen den guztia nerbio sistematik igarotzen da. Eta hain garrantzitsua da, non nerbio sistema huts egiten badizu, zure gorputz oso huts egingo dizu. Eta nerbio sistema zaintzea hain garrantzitsua denez, hona hemen nire 2 aholkuak. Lehenengo aholkua drogarik ez kontsumitzea da. Zure garuna oraindik garatzen ari da, eta ez da gomendagarria drogak sartzea literalki zure neuronak suntsitzeko. Gainera, zenbait drogek zure burmuinan behin betiko alterazioak sortu ditzakete. Eta nire 2. aholkua lo egitea da. Ondo lo egiten ez badezu, umore aldaketak izan ditzakezu. Eta gainera, zuk lo egiten ari zaren bitartean, zure metabolismoa garatzeko hormona isuritzen du. Eta gainera, zuk egunean ikasi duzun guztia, zure memoriara gordetzen da. Horregatik hain garrantzitsua da lo egitea eta drogak ez kontsumitzea. Oso ondo, 160. Zure gorputza makina bat bezala funtzionatzen du. Eta makina guztiek erregaia behar dute. Baina ez untxitu zure gorputza ultraprozesatuekin. Nutrizioa ez da bakarrik jatea. Nutrizioa jaten duzunatik mantenugaiak, hau da, lipidoak, karbohidratoak, proteinak, hartzea eta zeluletara eramatea ere da. Horregatik, inoiz ezingo zara ondo sentitu, ez baduzu dieta, orekatu eta osasuntsu bat eramaten. Ikusiko dugu, zer da hau? Ez dakit, guztia ondo zijoan, baina orain patogenaz babestea ezinbestekoa dela jartzen du. Honetz zerbait badakizu? Agian beste aholku bat beharko dugu. Zu lasai. Horretarako zure immunitate sistema dago. Zure immunitate sistema kanpoko patogenoetaz babesten zaitu. Eta zenbait erantzun ditu, bakoitza bestea baino konplexuagoa. Lehenengo zuk adibidez mozten zarenean, antura gertatzen da. Inguruko egunak baso bilatatzen dira, eta horregatik inflamatzen dira eta gorri jartzen dira. Horrekin batera, iristen dira neutrofiloak eta fagozitoak. Erantzun hau, anturazko erantzuna da, eta generala da. Gero, hemen, patogeno indartsuago bat sartu bada, gero, beste erantzun espezifikoago batzuk daude. Adibidez, antigorputzekin, edo beste bat da T-linfozitoekin. Zure gorputza, hau guztia, bera bakarrik egiten du. Baina, zuk zenbait gauza egin ditzakezu, zure immunitate sistemari gauzak errazago jartzeko. Lehenengoa da, higienen bat eramatea, eta bestea, zure gorputza mozketaz edo zaurietaz babestea da. Ikusiko dugu, ea zure aholkuen ondorioz gure simulazioa azkenik funtzionatu duen? Bai! Azkenik ongizatea lortu dugu, eskerrik asko. Hau, zugatik izan da. Oso ondo, eta badakizu, eman behar dizudan aholkurik hoberena hau da. Beti zure simulazio amari kasu egin.